Herri inauteriak, iragana, ateioka. Media Bask eta Naiz Irratia. Egunon, bira, ni Mikel Olazar naiz, berez itxundarra naiz, jendeak bi egunak erraten ditu, baina inauterik 7 egun izaten dire, egunik importantenak errango benuke astelena eta astearte direla. Orduan bai, horiek guretzat ere, herritarrontzat ere, nahiko garrantzitsuk izaten dire, aurtiztarrek ere hor daudet arteko, haurek ere herri izakera dute eta herri sentimentua dute, eta egierran Irun artean egiten den ospakizun bateratu bat izanik, norberak ematen dio garrantzia bere egunari. Adibidez, Itxundarrok astelena dugu egun handi bezala. Eta Zubiterrek asteartea. Egia da, aurreko asteburuko larun batak eta igandik ere ospatzen heldu garela, inauteri horietan. Baina, astelena beti izaten da egun berexia. Goiz-goizetik hasten gara gosaritik eta, egun osoan zehar luzatzen den ospakizun bat izaten da. Lurra zuzara, eze horzin gure lurra. Lurra da, lurra da, izparreban. Lurra dugara, lurra zuzara, kubai gara lurra bera. Oso egun berexi izaten da guretzat, zeren nola bat ere guk hor bizitzen ditugu inauterietako errango genuke momenturik politenak, azkenean mozorro aldetik edo joaldunen aldetik egunik garrantzitsuna izaten delako. Eta zonbat jende partzea hartzen du, idei batuko atiko, piskata? Jende herritarren aldetik diozu ez, errango nuke herri guztiak hartzen dula parte. Azkenin hartu behar da kontutan, inauteriak ez direla jendeak ikusten duna bakarriken, hor atzean ere lanketa handia dagola. Erranai, guk hor badugu herriko etxe bat, eta hor egiten ditugu otorduak amankomunean herritar guztiek. Orduan, hor daude herriko zaharrak, inauterietan mozorratzeko ohitura dutenek, zera parte hartzen dutela, sukaldarik, hor daude baita ere joaldunak, etortzen dira ere bai familiako zerak, hurbileko herritakoak eta ezain hurbilen bizi diren familiako senideak, eta egun horretan batzuk ikusiko dira plazan mozorratuta, bertze batzuk joalduna jotzen, baina hor bertze asko daude ere bai ganbaran daudenak edo herriko ostatuan bertan ere bai, naiz mozorratuak ez egon, baina horrango nuke herri guztiak hartzen dula parte, bai Itunan, bai Aurtizan, bai Zubitan ere bai. Aipatzeko behar bada pixkat historia, puntu bat egiteko hor, zaharrak dira, biztanda, iauteri horik, badakigu, arxiboetan, badira arxibo zahar batzu, diakiteko noiz pixkat noiztik badiren, edo ez? Historietzaile bezala erran bar daukat, ez dutela horren inguruko ezagutza hundirik. Inauterien inguruko ezagutza ahoz-aho transmititu izan duden ohitura bat izan du da. Egia da, azken urteetan haunitz aldatu den ohitura bat izan du dela, haunitz edo zerbait aldatu dena, zeren hauek, zera errango nuke, udako San Juan zuekin edo lehengo udako zerak, gaur egungo eguberrik direnekin eta nola bat ere badute lotura handia ez, azkenean lurrarekin eta naturaren zikloarekin otuta dauden herrituak dira, azken batean herri guztietan ospatzen direnak. Orduan horiek jatorriz zaharrak dira, baina ospatzeko modu hori azkeneko errango nuke 40-50 urtetan haunitz aldatu den zerbait ere da. Lehen adibidez joaldunak ez ziren ibiltzen gaur egun ibiltzen diren bezala, edo mozorroak ere aldatu dira, mozorro hitzak ere horrekin badauka bere esanaia ere bai, eta bai hoixen karrozak eta hori denak ere azken urtetako aldaketa bat izan du da. Baina ez bakarrik Itunan, baizik ondoko herri guztietan ere horrela ikusi daiteke aldaketa nabarmen bat. Eta behar bada, frankismoaren garaian gauza horik ez ziren desagertu, baita ez bada, ahuldu behar bada eta gero izan da berpiste bat ere? Ez nuke jakingo erraten frankismoen aurretik nola ospatzen zen, baina bai etxetik gure atautsi zenak eta
inauteren inguruan eta hitz egiten zuenean, bai aipatzen zuen nola bizitzen zituzten beraiek. Erran bezala, beraiek ez zuten errateko egun handi bat eta mozorratu eta karrozak eta gauza horiek, baizik joariak jartzen zituzten eta joari horiekin adibidez egoten ziren egunak, egiten zituzten otorduak, trikitixakin, herriko musikakin ibiltzen ziren, puxkak biltzen, azken inauterietako esentzia hori zen lehen, frankismoaren garaian. Herritarrak elkartzea, joarien bidez eta puxkak bildu, musikaren inguruan eta otordu batzuk egin, eta modu nahiko xumean ospatzen zen, bere jatorrizko esentzia hori galdu gabe. Aipatzen dira ekita Iturengo eta Zubitako iauteriak, bizten da, heldu zaugu bururat, joaldunen irudia, eta ezagutian dira eskologi osoan horik, eta ez dakita, zindako, halotasun bat sortzen du, eta behar bada ere presio bat edo nola senditzen duzu hori? Bai, bada rotasun sentimentu bat, eta errango nuke presio puntu bat ere badela. Azken batea pentsatu behar da, kanpotik ikusten dena da prozesio bat. Ilaran doazten bikoteak hor soinu ateratzen. Baina azken batean hori dantza bat bezala da. Hor pausu bat dago, hor badago zera jarraitu beharreko erritmo bat, eta hor behar da, nola baitere gorputzaren aldetik eta hor behar da mugimendu egoki egin. Azkenin nik dantza bat dela erraten dut, baina erritu bat da azkenean, eta erritu batek ere eskatzen du nola baitere jarraitzea, zera batzuk, arautxo batzuk, edo Eta hori ikastea ez da erresa. Ezin duzu joariak hartu, joari horiek jarri, eta bertze edozeinek bezala joariek jo. Askotan ikusten da, kanpoko herrietan eta jarraitzen dela, joaldunen tradizio hori, baina ez dute joariek berdin jotzen. Guk herritarra garenok nabaritzen dugu noiz badakin pertsona batek joarik jotzen eta noiz ez. Hori ikusten da, gorputzaren postura bera, nola mugitzen ditun gerriak, eskuak hori ikusten da. Orduan, presio puntu bat bai izaten da, pausu hori, dantza hori, ongi edo gaizki egiten duen azkenin ikusten delako, igartzen delako. Baina aldi berean bai erran behar da arrotasun puntu bat dela. Gu herritarrak oso juta gaude, azkenean urtean maiz jotzen ditugu joariak, egun haunitzen ditugu hor seinalatuak egutegian, eta maiz entzuten dire joaldunak herrian. Baina inauteriekin eta kanpotik ikusten den jendiekin eta hitz egiten duguneak askok erakusten dute harridura hori Ez dela soinu hori bakarrik, soinu horren inguruan transmititzen den sensazio irudi bat da, eta horrek dauka nola baitera errango nuke herriarekin edo herriaren nortasunarekin lotura handia, eta arrotasun handia bizten du. Eta transmisioa aipatzeko, pixkat, belaunaldiren artean, nola pasatzen da, bada lotura hainitz, eta prestakuntza mementoak ere, ez dakit, sortzen dute jauterea haintzin, biztan da, giro bidezi bat eta errian. Hori da, inauterietan berezik inauterik dire transmisio horrerako momenturik importantena. Baina erran bezala, joari igotzen dire urtean, errango nuke 5-6 aldiz, badugu joaldunen egun iraian, errege bezperan jotzen ditugu orain urtarrilaren bortzan, adibidez zerbait errategatik ja batuzu hor 3 egun. Hor egoten dire momentu batzuk, non joariek jotzeko orduan, egunak aproposak izaten diren, aurrek, jende gazteak, ez dakinak, joariak jarri eta probatzeko. Azkenean hor, ez da egoten jendeak kaleetan zain nola jotzen duzun, hor jo egiten da, nola bat ere, ohitura bat jarraitzen delako, baina ez dire egunak errango genuke oso importanteak. Adibidez, urtarrilaren bortzean, errege bezperan, Zubitatik etortzen dira, goizeko 3-4etan. Goizeko 3-4etan hor ateratzen da plazara ikustera joareak nor jotzen ditun. Inorrez, orduan jotzen da divertimentuz ere bai. Eta momentu guzti horiek oso importanteak izaten dira, zeren herriko aurrek, herriko gazteek, baita kanpotik etorritakoek eta ikasi nahi dutenek ere, hau da, herrian errotu direnek ere, joariek jotzeko ikasteko momentu hori dutelako. Orduan, inauteriak ailegatzen direnean, nola baitere badute entrenatzeko da ikasteko modua. Eta hori dena egiten dena da, ahoz-aho, transmititzen da, etxeko sentimentu hori edo bizitzeko modu hori belaunaldi transmititzen da, eta hortxe garatzen da. Baina ez dago demagun erranen nuke paper batean idatzita, edo ez dago zerbait protokolo bat edo diona zer egin behar duzun joaldun bilakatzeko, baizik praktikaren bidez eta egun eta momentu berezi horiek aprobetxatuz ikasten den zerbait ere.
Azkenean gauza horik egiten dira naturalki, hori da. Hori da, ahoz-aho, erran bezala, egunerokotasunean edo urteko momentu berezi horiek bizituz eta ateratzen den bezala. Norberak ikusten du azkenean badago herrian jendea joaldunaren figura hori maite duena eta ikasteko nahi hori duena, eta badago jendea ez ditunak sekula joariak jo. Ez duelako bizitzen oso gauza polit bezala, orduan nahiago izatuten mozorratu, ze hori ere oso elementu importantea da inauterietan, eta badago jendea gauza bat nahiago duena, eta badago bertze bat nahiago duena, eta hori egiten da azken batean norberak sentitzen duenaren arabera. Bakotxak hautatzen du nahi duena, hori da. Hori da, azkenean herrian bizi garenok badakigu zeinek maite duen joaria igotzea, eta zeinek nahiago duen mozorratzea, eta urtero agertzen da, jende bera agertzen da oso mozorro honekin, asko lantzen dituen mozorroekin, eta hori ere bada inauteriaren esentzia bat, naiz horrek ez daukan alako famarik. Eta hori da azken batean jendeak inauterietan mozorroari maten diolako garrantzia handia eta beretzat inauteriaren esentzia hori mozorratzea delako. Eta azkenean norberak libreki bizitzen du, eta bere bizitzaren esperientziaren, familiaren ere bai ez, transmisioaren arabera ere, azkenean hori belaunaldi transmititzen den zerbait ere bada. Orduan bai oso librea da. Aipatzen duzu justuki mozorratzen diren jendeak, eta denetarik ikusten da pixkat, badira, nola basten da, badira limitak, neurriak, edo bada libertate zinez libertate handi bat? Bai, begira. Bai errango nuke mugak badirela, baina bereziki kanpotik etorritako zer bat izan da. Muga bat izan da. Errango nuke berez jatorriz, mozorro hitza zomorrotik heldu da. Zomorroak, izurrite, plaga hoiek ez. Lehen jendea erraten nuenean orain dela 50 urte modu batera ospatzen zirela eta orain aldatu direla. Horrekin erran nahi nun adibidez, mozorratze hori orain aldatu da. Orain ikusten ditugun mozorroak asko modernoak direnak ez, maskarak edo izaten dira ja landutako jantziak ez, edo gaurkotasunarekin lotutako gaiak eta ikusten ditugu Tolosako inauterietan edo ondoko herrietan, baina berez jatorriz mozorroaz zomorro hitzatik heldu da, eta hori plagekin izurretiekin dago lotuta, eta horrekin batera joaldunak egiten duten dantza hori, soinu hori lurra ernatzeko erritu bat da. Orduan, mozorro hori batzuetan bai jarraitzen da nola baitere esentzia hori errespetatuz, eta zomorro irudikapen hori edo ez naturarekin lotutako mozorro politiak ikusten dira oso landuak, ez da eta hortik erraten nuen ez, norberak nola bizitzen dituen bere inauteriak, baina bertze batzuetan ikusten dira gaurkotasunarekin, edo iragan hurbilerekin lotutako gaien inguruko karrozak edo zerak irudikapenak, eta zentzu hortan bai aldatu da. Eta beste elementu bat izan du dena ere nola bat ere mugatzailea aurreko kasuan ez, baina kasu honetan bai, izan da pixka bat kanpoko jendearen presentzia. Azkenean gu oso herritarrak gara, gauza asko egiteko ez daukagu inolako arazorik, eta gu ohitu izan gara, bai izan dugu irudikapena zerriltze batena, lona lehen hiltzen ziren zerriak, nola probesten zen odola edo tripak, horrelako ekintzak egin izan ditugu. Ze gertatzen da, orain badaude kontzeptu asko, adibidez animalien zerak, animalismoa eta alako mugimenduak, horiek ikusten dutela nola baiteko ikararekin. Eta, kexak eta iritsi izan du dira urte batzuetan, eta orduan, egia da guk nola inauteriak naturarekin lotzen ditugun, gauza horiek askotan normaltzat jotzen ditugun. Ez beti eta ez errango nuke ez irudikapen guztik. Baina bai kanpotik bereziki hiritatik etorriteko jendeak hola ikusi duenez, bai hor bai sortu da nola baiteko muga bat eta saiatzen gara gutxienez animali kontuetan. Egan nahi du jende hori, kanpoko jende horik, ez dute gakoak dena ulertzeko, ze ikusten duten egun hartan? Bai, eta gainera hor joko bat sortu da azkeneko urteetan, kanpotik etorritako pertsona horiek, askok hiritarrak direnek, naturarekin ja lotura gutxi dutenez, animali garran nahi dute azindakin edo animali basakin lotura gutxi dutenez, halako irudikapenak edo halako momentuak ikusten dituztenean batzuk ikaratu egin dira. Eta egia da eta gure partetik ere bai izan dutena azken urteetan guk beldur horrekin ere jokatu izan dugula. Askotan bromatik, askotan zirikatzeko helburuarekin, baina bai hor sortu da harreman bat ez,
kanpoko figura horrekin, ez, hiritarra den horrekin pixka bat zirikatzeko, eta horrek ekarri du bai nolabait ere konflikto puntu bat. Erran duzu, bada nit jende, dudena kanpotik, baduzi beldurra pixkat eta azkenean nola egan folklor batean sartzea edo batez ere. Nik arazo gehiago ikusten diot jendearen gehiegizko presentziari. Adibidez, botako dizut adibide bat. Iaz, joariak jotzen ari nintzela astelenean, horre, guk ibilbide berdina egiten dugu beti, etxe pasatzen gara, eta plazara egiten ginen sarreran, azkenean plaza da gune nagusiena, bai itunan, bai zubitan, hor jendea zegoen alde guztietan, eta hor jende irla bat sortu zen, joaldunak ibilbide egiten ari ginen zeratik, ibilbidetik, eta egin behar izan genuen batzuk ezkerretik joan, eta bertze batzuk eskuinetik, eta normalen joaldunak joaten direnean behar dute ibilbidea osorik libre gelditzea. Zer nahi dut honekin? Hainbertza jende etorri da azken urteetan, eta denek nahi dute beraien argazkia eta beraien bideoa ahalik eta hoberena eta beraiena izatea pertsonala, nahi dute hori dena lortu, azkenean ez dutela errespetatzen joaldunek edo mozorroek edo karrozek behar dugula gure espazioa, behar dugula baitere, nola errango nuke, gure askatasun ere bai ez, gauzak lasaitasunez egiteko, eta herri bezala ere gu herri txiki batekoak gara, ez dugu nahiko azpiegiturarik hainbertza jende etortzen direnean, oiei denei aukera emateko dena lasai ikusi ahal izateko. Orduan, arazoa, inauteri begira bai ikusi dutela da masifikazioa izan dutela bereziki. Gero folklore aldetik errango nizuke ez, azkenean gu oso herrikoak gara eta oso herritik bizitzen ditugu inauteriak, eta ez gara kutsatzen kanpoko kanpotik etorri daitezkeen eraginez edo bertze gauza batzun horren beldurrik ez dugu. Guk gehiago nola txiki-txikitatik bizitzen den zerbait ere den urtez urte, ez? Guantxe joariak, guantxe hasiko garela otorduak egiten, guantxe mozorroak, hori urtetik urtera joaten da nola bat ere sakontzen, bizipen hori, guk ez dugu horrekin beldurriken. Nik uste dut jarraipen bat bai egongo dela finkatua. Eta bi erritan pentsatzen dut eta kohesio berezi bat sortzen duela memento hori. Baina gero, ipatu duzu pixkat, jadanik ustion, urtean zehar ze gelditzen da azkenean hortarik? Bai, kohesio elementu bat bai egia da. Azken batean gero ongi moldatzen gara, ongi bizitzen dugu, minon inguru guztietan bezala, bi herriok daukigu nola baiteko ez dut erranen borroka bat, bai gotena leia txiki bat, ez? Zeinek arroza politiagoak, zeinek joaldun gehiago ekarri, ez? Zeinek bizitzen dituen hobekio inauteriak, ez? Hor beti gotena leia txiki hori, leia sano bat da, egia errateko, baino leia bat azken finean. Egia da, gero ongi konpontzen garela. Herri bakotxak, naiz, hurbilan egon, erraten alda, antzeko bizitzen ditugula, baino ez berdin inauteriak. Azkenin, egun horietan zehar, gertakizun desberdinak egon daitezke, eta nola ere norabide desberdina eraman dezake egun horietan dinamikak, ez, herri bakotxean. Baina bai errango nuke gero fondoan bai dagoela kohesio handia eta bien artean oso ongi moldatzen garela. Gero hortik ze gelditzen den, beti goten dira ez, betiko mai inguruko elkarrizketa edo eztabaida horiek, ez? Begira ze karroza egon egin zuten hauek, edo ze ongi mozorratu ziren, edo hauek begiratu zenbat joaldun ekarri zituzten. Eta askotan horiek bertsolako gaiak izaten dira, ze guk ere bertsolerik ekartzen ditugu azken egunean, eta bertsolaiei kontatzen dizkiegu, ez? Inauterietako kontu guztiak, ordun horiek nolabait ere ateratzen dituzten mai gainera, eta irri egiten dugu kontu guzti horiekin. Baina bai da bizipen bat luzez irauten duena. Eta parte hartzaileak ez dira denak behar bada bizi herrian berean, batzuk kanpoan dira, eta bainan ditea iauterietan importanta da, sorterian parte hartzea berriz eta ditea egon horietan. Bai, azken batean parte hartu dezake edozeinek, eta ematen azkizut adibideak kanpotik etorritako jendearena nola baitere herrian lagunak edo harremanak dituena eta inauterietan parte hartzen bukatu duna. Baina ez da gauza berdin inauteri batzuetan parte hartzea bertakoa izanik edo kanpotik etorrita. Itxurengo eta ezubiteko inauteriak, hortizkoek ere bai, 7 egun irauten dute. Eta 7 egun horietan egun bakoitza modu desberdinean ospatzen da. Orduan,
inauteriak ospatu alizateko egun guztietan egotea eta bertatik hurbiletik bizitzea oso importantea izaten da. Astelena edo astearte egunekin etortzen diren horiek bakarrik inauteriaren zati bat ikusten dute. Eta hori ez da gero erreixa izaten ulertzeko inauteriak zer diren herritarrentzat. Eta aipatzeko behar da eskuararen tokia, nola ikusten duzu eta iauterietan. Badu biztan da leku garantizua, gauzak behar da aldatu dira azken urtetan edo batez ere. Mira, lagunekin eta hitz egin dudanean, askotan gai honen inguruan, gertatzen dena da, konturatzen izena da, gure zonaldea, gure baiara nahiko apolitikoa dela. Guk ez dugu politikoki ez da ideologia berezirik ikusten edo bereizten jendeen artean. Errango nuke gizarte tradizionala garela. Baino horrek badauka nolabaiteko azalpen bat, eta da azkenean guk bizitzen dugula euskara edo gure nortasuna bizitzen dugu naturaltasunez. Guk ez daukagu hori aldarrikatzeko edo defendatzeko beharrik. Egunerokotasunean bizitzen dugu zerbait ere da. Eta euskara egierran gure egunerokotasunekin lotuta dago zerbait ere da. Ez dago gaztelari dagokionez edo kanpo kutsuari dagokionez, ez euskara bakarrik, baizik kanpoko eraginak ere, toki txikia dute gure herritan. Azkenin oso herrikoak gara, oso herriti bizitzen ditugu, eta sentimentu hori gure nortasunarekin lotuta dago. Eta euskarak bai, izan du tokia, izanen du, eta ez dut uste hori denbora luze baten aldatuko denik. Eta barbada, ez dakit, zuk nola ikusten duzu geroa, sigituko du, luzaz, zure ustez? Bai, ikusten duguna da, eta ez da bai da hor dago. Bueno, lehen aipatu dut, gatazkaren bat egon zitekela ez, hiritarrak eta herritarren arteko, ez, animalismorekin lotutako gatazka horiek, ez, nola sortu ziren, baina, bueno, hori nola bat ere errango nuke gainditua dagoen kontu bat dela. Bai ikusten dutena da etorkizunari begira arazoa masifikazioarekin. Herri bezala ez daukagu nahiko azpigiturarik hainbertze herritar, hainbertze kanpotar eta hainbertze turista edo interesa duen jendea erakartzeko. Eta horrek arazo bat sortzen du, eta gainera teknologiaren garai honetan denek argazkia eta bideo nahi dutela, horrek gatazka ekarri dezake, inauterianen esentziaren inguruan. Baina errango nuke gero herritar baten ikuspegitik, uste dut horrek etorkizunari begira ez duela eragingo, inolaz ere, azkenean herritarrok esentzia hori mantentzen dugu, inauterien esentzia hori mantentzea gainera, hau da, nola bizitzen ditugun gure egunerokotasun hortan, nik uste dut hori oso errotuta dagola, eta hori da gainera inauteriei berezitasuna ematen diena. Orduan, ez dut uste ezer aldatuko denik ospatzeko moduan, baina bai agian antolatzerako orduan. Hor antolaketa aldetik egin beharko dire aldaketa batzuk, edo zerbait pentsatu beharko da etorkizunean modu sustengarri batean, eta orain arte bezala ospatzen jarraitu nahi baldin badugu. Eta emazten elikia, iauteritan, nola ikusten duzu? Azken urteetan gora egin du emakumearen presentziak inauteritan, bereziki joaldunen artean, eta oso modu naturalean gainera. Egia da, atzera begiratzen badugu, orain dela urte asko ikusi zitezken emakumeak joari jotzen, baina presentzia minimoa zen. Orain, ordia, urtetik urtera gerota emakume gehiago joari jotzen ikusten dire, bai itunan eta bai zubitan, eta oso modu naturalean gainera. Oso ongi ikusi izan da herritarren partetik, ez du inungo gatazkarik sortu, eta gainera aniztasun puntu hori ematen inauteriei, ez? Hainbertze gizonezkoek ospatutako herritu bat bezala, baizik herritar guztiek, eta oso modu naturalen eginda, eta oso polita da ikustea gerota gehiago nolari diren ausartzen. Prestakuntza eta nola pasten den eta gaztekin? Bai, azkenean, erraten dugunean, herriko ospakizun bat dela, horrekin erran nahi dutena da, herritarrok elkarrekin bizitzen ditugun inauteriak. Eta hor garrantzitsua da, herriko plaza ondoan dagoen herriko etxea, zeren hor herriko ganbaran egiten ditugu otorduak. 7 egun inauten dituzte inauteriek, 15 otordu egiten dira edo eskaintzen dira herritar guztientzat. 15 otordu dentara, gosari, bazkari eta afari kontutan hartuta. Orduan, ze gertatzen da, gazte batzuk, gazte nagusi deitzen diguguk, horiek urte batzutan arduratzen dira inauterien antolaketaz, eta egiten dutena da, herriko baserritar bateri aretxia, txekorra nola bat ere enkargua egiten diote, erosketak, sukaldaria kontratatu, zehan goian ere sukalde bat dago,
Orduan, horiek egiten dutena da, hori dena antolatu, eta gero inauteriek irauten duten bitartean, herritar guztiek, eta bai, hurbileko jendeak, egin dezaketena da, herriko ganbarara joan, eta otorduak elkarrekin egin. Orduan, 15 otordu bai egiten dira elkarrekin. Horregatik erraten dugu herriko ospakizun bat dela eta herritik bizitzen dena. Eta bueno, gero aparte, izaten da, azken egunean, hau da, 7. egunean, egiten duguna da bazkaria. Eta bazkari horreri deitzen dugu kontun eguna. Hau da, gazte nagusiek egiten dutena da, aurten zenbat gastatu den erosketetan, sukaldeari soldata ordaintzen, bueno, den hartzen dute kontutan, eta egiten dute, bueno, zentzuk dira aurtengo gastuak, bale. Gero egiten dutena da, herritarrok daukaguna da kontuak egiteko aukera. Egoten da zerrenda bat, eta herritarrok ematen dugu izena, nahi dugunok. Hau da, inauteriak bizitu behar ditugunok. Otordu deixente egin behar ditugunok, ematen dugu izena paper batean. Orduan, azkeneko egunean, kontuak egin behar ez dituztenek, egiten dutena da borondatea utzi. Erraten dute, nik aurten inauterietan egin ditut 3 otordu edo 4 otordu. Utziko ditut 60 euro, 70 euro, utziko ditut 100 euro. Jendeak uzten du nahi duena. Ez badu hartzen inauterietan parte kontuetan izena emanez. Orduan, diru hori jasotzen da, gastuei kentzen zaie, eta gelitzen den diru guzti hori, egiten da kontuak egin dituztenen guztien artean banatu. Orduan, erraten dute, aurten kontuk ateratzen dira horrela. Orduan, kontuetan izan eman dugun guztiok, egin behar duguna da ordaindu. Orduan egiten da, nola bat ere, hori dago hortuta lehen soldaduzka egitera joaten zirenekin, eta horiek ez zutelako ordaintzen. Baina egiten dena azken batean da, gastu guztiak herritar guztien artean banatu. Ze azkenen hori zen, herritarren artean, eta herritarrek antolatutako zerbait ere da. Eta berbada bukatzeko, zer da zure memento berena edo baduzu, ez dakit berbada, zuk anekdota bat berezia aipatzeko berbada? Anekdota, urtero daude anekdotak, urtero, gertatzen dena da, inauteri eta, pixka bat ere ez korapilo kaskatzeko momentuak izaten dira, eta, erraten alda momentu desberdinak ikusten aldirela inauterietan, edozen momentutan ez, baina, errango nuke niretzat momenturik politena dela, astelena bera, zen astelenean etortzen da joalduna ikusi ez duen pertsona, eta zu plazara zoazen hortan, plazara sartzen ari zarenean, ikusten duzunean jendearen harridura aurpegi hori, eta nola bizitzen ditunez, harridura hortatik inauteriak, nola ikusten ditun, horrek bai ematen dula arrotasun puntu bat, indarra ematen du errango nuke. Eta bai da momentu berezi bat, joaldun bezala, eta errango nuke mozorratzen direnentzat ere bai, astelena edo asteartea Zubitarren kasuan hori ere momentu politia dela berez. Untsa, berbada barituzu beste gauza batzu aipatzeko, berbada lasai. Aipatzearren, nik errango nuke joalduna eta inauteriak elkarrekin ikusi nahi ditun pertsona bat izango banitz, nik ez nukela astelena edo asteartea aukeratuko egun bezala bisitatzeko herria. Nik gomendatuko nuke igande egunerekin etortzea, hau da bezpenean etortzea, zen horre joariak jotzen dira gainera zerak goiko larruarekin eta errango nuke mozorro guztiarekin, eta hori izaten egun bat non bisita gutxi izaten diren, herria nahiko lasai egoten den, eta herriko jendea ere askotan mozorratu egiten da, askotzen modu xumeago batean, baina astelenaren esentzia berdina bizitzen da bezperan, eta askotzen modu lasaiago baten. Eta kanpotik norbaitek ere hori ezagutu nahi baldin badu, baina ongi ezagututa, nik gomendatuko nioki igande egunerekin etortzea. Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia. Euro eskualdeak finantzatua.